Liburu Gaztea saria Galtzagorrik antolatzen duen sari bada. Beste Euskadin antolatzen diren beste sariek duten bokazio bera dute irakurtzaletasuna suspertzea kasuntan. Duen berezitasuna zera da, epaimaila gaztea direla. DBH-ko ikasleek hartzen dute parte eta beraiek erabakitzen dute bere iritziz eta bere gustuaren arabera aukeratutako liburu guztien artean zeintzuk diren saridunak. Gipuzkoan ospatzen da eta gutxi gorabehera 4.500 ikasleek hartzen dute parte egitasmo honetan. Beraz, gazteek aukeratzen dute liburu gaztea. Galtzagorri elkartea, 1980an, haur eta gazte literatura sustatzeko eta hedatzeko jaiotako elkarte bada. Ekimen asko antolatzen ditu Galtzagorri elkarteak. Ekimen horietako batzuk, Gipuzkoako Foru Aldundien babesean sortzen dira. Horietako bat, liburu gaztea da. Galtzagorriko batzorde batek adin honetako gazteentzat argitaratutako guztia irakurri eta aukeraketa egiten du. Aukeraketa hau ikastetxeetan banatzen da. Eta gazteak dira sariketa honetarako epaimahai lanetan aritzen direnak. Ikastetxeetan parte hartzen duten ikasgela guztiek dute botoa emateko aukera. Horretarako lehenengo DBH-ko talde bakoitzak Galtzagorrik aurrez hautatutako 3 liburuak irakurtzen ditu. Gela bakoitzera beraz, 3 liburu alaitzen dira. 3 liburu alaitu, irakurri eta baloratu egiten dituzte ikasleek. Baloratu ondoren, bozkatu egiten dituzte. Bozka egiten dutenen artean, zozketa bat egiten da. Lehenengo saridunak, bidai bat irabazten dute. Bigarren eta hirugarren talde irabazleek berriz, liburu eta diskoak erosi ahal izateko 360 euroko bonoak eskuratzen dituzte. Iazko irabazlea Kurtzebarri ikastetxea izan zen, eta Lisboara joateko bidai bat irabazi zuten. Guk Lisboara joateko aukera izan genuen. Horretarako, kurtsoan zehar, Galtzagorri taldeak hautatutako 3 liburu irakurri, gehien gustatzen zitzaiguna esan, eta kurtso bukaeran jakin genuen Lisboara joango ginela. Gurekin batera, lehenengo 2. eta 3. mailako hainbat ikasle etorri ziren, eta bidaia ekainako 23an hasi zen goizean goiz, autobusez. Iluntzean Lisboara heldu ginen, hotelean egokitu, sopa faldu eta eguna amaitutzat eman genuen. Hurrengo 3 eta 4 egunetan, Lisboako katedrala, monumentuak, parke famatuak, ozeanografikoa eta abar bisitatu genituen. Storil eta Sintra herriak ere. Herri horietan hondartza zegoenez bainatu egin ginen eta oso ondo pasatu genuen. Azkenengo egunean, goizan goiz autobusa hartu eta etxera bueltatu ginen. Lagunak egin genituen Lisboa. Niri dagokit aurten, liburu gaztea saria zein liburuentzat diren esatea. Baina arrazoiak ez dira gureak, zuenak baizik. DBH-ko lehen mailako ikasleen erabakiz, hau da 2007ko liburu gaztea saria. Guri asko gustauzaku. Oraindik badira piratak heriotzaren itsasertzean dibertigarria dalako eta intrigazkoa bai. Tumbak eta juten delako zabaltzera. Consuelo Jiménez de Cierrosek idatzi du. Protagonista Hector da, eta gutxi gora bera 8 urte ditu. Abenturazko uda bat igarotzen du. Gazten bazinen irakurtzen liburua. Hendik edazinen gogoakin gehiago irakurteko eta hola. Eta 50 orrialde ditu. Neri politxo bentzaugat,
Nahi dozu aiaitzea bukaeraraino jakiteko ze pasauko da. Liburu hau abenturen gaitik asko gustatu zaigu. Eta nahi zilako espertu. Animatu zaitezte irakurtzen da. Oraindik badira piratak heriotzaren itsasertzean. Idazlea, Consuelo Jiménez de Cisneros. Itzultzailea, Jose Antonio Sarasola. Marrazkilaria, Nibio López Vigil. Argitaletxea, Ibai Zabal. DBH-ko bigarren mailako ikasleen erabakiz, hau da 2007ko Liburu Gaztea saria. Guk Jara Bikiak eta Bikoteak liburu aukeratu dugu. Jasone osoro idatzita. Zergatik gustatu zaigu liburua. Oso politia izan da, zela gure adineko jendeak hartzen den parte, Gaztetako eta modiozko historia bat. Eta pertsona bate pentsaureko hubea dela liburu honetako protagonista liburu hau irakurrika. Beraiekin oso identifikatuak agertzen garelako. Interesa gaixo. Gaztetako esperientziak bizitzen ditu, neska batei buruz nahiko erraz irakurri dugu. Oso liburu aproposa iruditzen zait irakurtzeko. Naiz eta hitz berri batzuk izan. Niri esait asko irakurtzen gustatzen eta liburua oso entretenigarria iruditzen. Eta gomendatzen du irakurtzea. Jara Bikiak eta Bikoteak. Idazlea, Jasone Osoro. Argitaletxea, Zubia. DBH-ko hirugarren mailako ikasleen erabakiz, hau da 2007ko Liburu Gaztea saria. Guk Kisberopean aukeratu dugu. Gaur egun gazteriai asko kezkatzen dion gai bati buruz dijoalako. Eta asko ikasten delako. Haurdunaldi ez desiratu buruz dijoa. Eta gure adinean aratza handi asko biltzen dira honekin. Alkohola eta drogak. Neska galditzen da orduan, eta abortatu nahi dute umea eta orduan. Droga eta alkoholak. Salen digu diruan hori lapurtu. Gaizki dagoen arregoen dagoen. Ikusten da lapurtzen dutela, baina azkenean damutu duten direla. Eta gaina liburua nahiko errexi irakurtza. Eta hitz erresa ditu eta ondo lertzea eta... Bere deskribapenak ez dira oso luziak eta oso astunak egiten. Oso erraza irakurtzeko. Liburu hau komentatzen dugu asko ikasten delako eta polita delako. Arrate gainak oso liburu honekin. Kismi elurpean. Idazlea, Arrate Egaña. Argitaletxea, Elkar. DBH-ko laugarren mailako ikasleen erabakiz, hau da 2007ko Liburu Gaztea saria. Kaixo, guk aukeratu dugu Kale Gorrian liburua. Hirialditako arazo sozial bat, modu interesante bat ez kontatzen dugu. Orokorrean nahiko liburu politxea iruditu zaigu. Intriga sortzen du hasieratik eta irakurtzera bultzatzen zaitu. Pertsonaiak nahiko divertigarriak ziren eta kontakizunak ere. Eskalei buruz hitz egiten du eta bere egoera buruz. Gainera ez da liburu asko eskalei buruz hitz egiten dutena. Makabrra ere izan dut. Detaile askorekin zehaztu nahi du nola hiltzen dituen pertsonak. Ni liburu irakurtzen hasi zenean nahiko lioso iztean. Bi historiotan kontatzen ez. Gioia sartu nintzenean bertan, oso gustoko gantzitzen. Horrek kontakizunari bizitasun ematen dio, eta interesa pizten duela. Oso interesgarria da eta... Polita. Kale Gorrian. Idazlea, Robert Swindles. Itzultzailea, Iñaki Mendiguren. Argitaletxea, Elkar.